Egun on guztioi, ongi etorri, hementxe gaude, euskara eta feminismoa bidelagun jardunaldietako bigarren saioari ekiteko asmoz. Hizkuntza politikarako sailburuordetzak, emakundek eta hizkuntza eta genero batzordeak antolatu dituzte jardunaldi hauek, dakizuten bezala, eta gaur bigarren saioa dugu. Gaurkoa solasaldi bat izango da, eta horretarako gaude hemen, Lutxo Egia del Rio eta ni neu Irene Arraratz Lizeaga. Pandemiak behartuta, hementxe holaxe gaude, modu telematikoan egin beharko dugu solasaldi hau, saiatuko gea, distantziak laburtzen eta ostasuna pixka bat xamurtzen, berotzen ez dakit, baina epeltasun pixka bat eman nahi genioke saio honi bintzat. Aurrera segi aurretik, Lutxo Egia aurkeztu nahi dizuet, bera nahiko ezaguna da, soziologian lizentziaduna, baina batez ere idazlea esango nuke kulturgilea eta kultureragilea dena. Uste dut idazle bilbotarra esaten dela normalean, baina beste gauza asko ere bai, genero askotan ibilitakoa, antzerkian ere bai, prentsan ere aritua, kultur eragile moduan biran, Durangoko azokan hautsenean, eta Magina Basaltxatan ibilia. Eta gaur tokatzen zaigun gaiari dagokionez, bereziki azpimarratzekoa iruditzen zait, 2015ean egin zuen performantzea, bilingual transitoak izenekoa, ezaguna izango duzue gehienok, uste dut, sona izan zuelako eta oihartzuna eta uste soka ekarri duela eta hori ez da gutxi ekintza artistiko bat egiten danean, ekintza artistiko eta politiko bat egiten danean. Ez balima da ala zuzenduko diazu, baina nik alakotzat daukat. Ez dakizuten entzat, Lutxok egin zuen Bilbon, 2015 urteko ekainean uste dut, hilabete aritu zen euskeraz bakarrik hizketan Bilbon. Ez da ura bakarra egin duena, gero gainera esperientzia ura pixka bat moldatua Donostiako Egia auzora joan zen. Eta, neurri batean euskaraldia ere haren inspirazio sortua dela esan dezakegu nik uste. Beste performance batzuk ere egin izan ditu, identitarteak, urrena, eta beste bat, transitoak bi, haren da nire. Nola utzi zenion zure bizitza bizitzeari. Identitatearen gaia asko landutakoa da, eta uste dut, solaskide ezin hobea daukadala gaur, gai honetaz, pixka bat, gogoeta egiteko. Eta... Egunon guztioi, mila esker, hizkuntza politikarako sailburuordetza emakunde eta hizkuntza eta genero batzordeari solasaldi hau pandemia egoera arraro honetan antolatzagaitik eta guri geuri gonbita luzatzagatik eta nola ez zuei horre zaudetelako, horre egoteagaitik eta bereziki gurekin hau prestatzen aritu diren Aizaga Zeberio Petziatiri eta Lur Etxebarria Iradiri. Mil esker. Nire solaskidea edo solasean arituko gara Irene Arraratz Lizeaga eta biok. Irene Hernaniarra, geografia eta historiako lizentziatua da, bere lan jarduna hizkuntzari lotuta egon da, batez ere, 1981an
Euskaldunen egunkarian hasi zen zuzentzaile eta itzultzaile. Eta euskara arduradun aritu zen 1989tik 2003 arte, urte hartan dakigunez, itxiarazi zuten Euskaldunen egunkaria. Orduz geroztik, Berriako euskara arduraduna da eta estilo liburuaren zuzendaria ere bai. 2007tik parte hartu du Euskaltzaindiako hainbat batzordetan. Hiztegia batzordean, esonomastika batzordean, euskara batuaren eskuliburuan eta Euskaltzaindiaren hiztegian. Hiztegia adierak eta adibideak lantaldean. 2018tik Euskaltzain urgazlea da, feminista ere bada, eta feminismo eta euskera uztartzen dituzte bere hainbat lanek. 2017an argitaratutako Monik Bitiken pentsamentu heterozuzena saiakeraren itzultzaile taldeko kidea izan zen, Maialen Berazategi, Danel Lesarri Ugarte eta Mirentxu Larrañagarekin batera. Azkenik, Simon de Beauvoirren bigarren sexua saiakera ezaguna ere, berak itzulia da. Aurkezpen kurrikularraz gain, Irene eta Bilok egia esateko gaur arte ez genuen elkar ezagutzen, da orduan lagun biri eskatu diet aipu bana, lehendabizikoa Ainara Perez Laza Berriako kide lagun eta artistari, eta dino Ainarak, Ireneri buruz, euskararen plastikotasunaren apasionatua da. Beti daka haur baten arima jostaria hizkuntzarekin ari denean, eta hizkuntzarentzako lur berriak ureztatzen ari da etengabe. Horixe bera, esango nuke, bera ardazten duen feminismoari buruz ere. Eta bestalde, Maialen Berazategi Katalani ere, Berriako kidea eta itzultzailea bera, ari ere eskatu diot, eta hause esan dit Ireneri buruz. Profesional bikaina da, eta pentsalari fin-fina. Memoria handikoa apnesia garaiotan, eta jakin grina ez txikiagokoa. Eguneroko lanaren eta egitateen zalea. Nahaz-mahaz dauden tolezetan, tolezak bereizten jaioa da. Eta gaitasun aparta du auzien muinera iristeko, eta muin hori gero garden eta azalkeriari gabe agertzeko. Eta aurkezpenak eginda, Irene, ongi baderitzozu, hasiko gara. Barkatu. Ezketan nahi nintzen mikrofonoa piztu gabe. Argi geratu da lagun onak ditu dela eta estimatzen diet. Helduko diogu solasaldiari eta nahiko genuke gogoetari batzuk josi edo askatu ez dakit oso ondo zer egingo dugun zenbait gairi buruz. Zer dan euskalduna izatea, euskalduntasuna identitate bada, nola eraikitzen da, eraikitzen balima da, desairaiki ere egiten da, bai ala ez, nola zein diran mekanismoak. Gai horiek jorratu nahiko genituzke, ez dakit galdera asko dazkagu, hori seguru ez dakit erantzun asko dazkagun, baina galderak egitea ere pertinentea denez, holaxe, ibiliko gea. Gaiari berari heldu aurretik behar bada, ariak hor dazkagu, baina horratzari ere erreparatu nahi niokenik. Eta horratzak, esan nahi dut, tresnak edo pentsamendua ehuntzeko edo puntadak emateko tresna horratza da, eta gure kasuan terminologia, terminoak, kategoriak, hortxe dakagu behar bada lehenengo pausua gaur. Terminoak, darabiltzagun, gai honetaz hitz egiteko darabiltzagun terminoak bezala gainerako arloetan ere, nola sortzen dira, nola zenek sortzen ditu, nola juten dira aldatzen? Nola ikusten dezuzuk hori?
bai, egia esateko pentsatu dugu, bueno, nik uste gaur gure egitekoa da, batez ere, pixka bat hausnartzea nola eratzen dan, nola sortzen dan, nola izan arazten dugun Euskalduna, subjektu gisa. Agian esan behar dugu guk, Euskaldunari buruz hitz egin dugunean gaur, lerratuko gara alde linguistikora. Euskaldun hitzak printzipioz bi adiera ditu, bata Euskararen ingurukoa eta bestea nazioari lotua, behaz gu batez ere, edo bakarrik lerratuko gara alde horretara, eta bestela aipatuko dugu edo bereiziko dugu eta nabarmenduko dugu. Orduan, pentsatu dugu, interesantea dela lehendabizi hurbiltzea tipologietara, gero, esatea zer den Euskaldun bat, guretzat hori ez da importantea, bueno, hainbat definizio edo ideia egon daitezke, eta gero ja batez ere zentratu nola sortzen den subjektua. Orduan, ekarri dut pasarte laburtxo oso laburra da, Alicia lurralde miresgarrian, liburuarena, oso ezaguna da pasarte horretan Humpty Dumptyk esaten du, nik hitz bat esaten dudanean, neuk adierazi nahi dudana esan nahi du. Ez gehiago, ez gutxiago. Arazoa, esan zuen Aliziak, hau da, hitzek hainbeste gauza desberdin adieraz dezatela lor dezakezun. Eta iardeitzin zion Humpty Dumptyk, arazoa da, nork agintzen duen, arazoa, nork agintzen duen jakitea da arazo guztia. Bueno, egia zateko, hemen tipologia buruz ari garenean, eta tipologia izan daiteke Euskalduna, izan daiteke Erdalduna, izan daiteke Espainolduna, joango gara ikusten, guk tipologiak egiazki sortzen ditugu errealitateak agerrarazteko, zailkatzeko, segmentatzeko, zedarritzeko. Orduan, tipologiak ez dira berezkoak, ez dakate balore absolutorik, naiz eta guk askotan pentsatu Euskalduna esaten degunean, berez horrek ja badula balio absoluto bat, hori oso normala da, modu inkonstiente batean barneratzea. Baina tipologiek badute baituzte ezaugarri batzuk, joku sozialean eratzen dira, tipologiak eurak ere, aldakorrak dira, botereari oso lotuta daude, eta tipologiek eragiten digute, eta jakina gu geuk tipologiei eragiten digu. Adibide zume bat jarriko dut, Euskadi adibidez. Euskadi, tipologia baino gehiago, termino bat da, berdin di terminoak, kontzeptuak, tipologiak. Euskadi Sabino Aranak sortzen duenean, esan nahi bat, esan nahi konkretu bat, ematen dio, gu foru tradiziotik digatoz, eta, bueno, nolabait nazioa kontzeptualizatzeko, euskal nazioa sortzen du agerrarazteko euskaldi di hori land bat da, lan politiko bat, alegia nazioa, eta joan da aldatzen denborarekin. Euskadiko gobernua sortu zen, 1976an, bazuen esan nahi bat, Eusko Gudariak kantatu zuten, gerora eta sortu zen, Euskadi eta askatasuna, joan da aldatzen. Orduan, Euskadi izan da nazioa zedarritzeko, konzeptualizatzeko termino bat, eta gaur egun Euskadi batzuentzat eta askorentzat badu beste esan nahi bat. Eta da, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa alegia Euskal Autonomi Erkidegoa. Orduan guk esan dezakegu Euskadi Espainiako autonomia da, eta hori publiko batek erosiko du, eta esan dezakegu Euskadi Euskaldunon nazioa da, eta hori beste publiko batek erosiko du. Baina nekez publiko berak erosiko ditu biak. Orduan, Euskaldun hitzarekin gauza bera gertatzen da. Euskaldun tipologia,
evidentemente, edozein tipologia bezala, joku sozialean, ekintzetan sortuko zaigu, subjektua bezala, botereari lotuta egongo da, eta aldakorra izango da denboran. Ez dakite zeu sartu nahi duzun? Bai, Aliziaren naipu horrekin, bueno, guztiz bat nator, nik beste bat erabiltzen dut, baina azken batean gauza bera esateko da. Askotan esaten da, hitza daukanak ezpata bat daukala. Eta esango nuke gehienetan kontua bestela hasten dala. Alegia, ezpata daukanak dauka hitza. Ezpata hori boterea da, noski, izan liteke indarkeriazkoa edo ez. Alegia, boterea daukanak izendatzen du, boterea daukanak sortzen ditu kategoriak eta terminoak eta terminologia. Hain zuzen, feministek horregatik esaten dute emakumeak heterodesignatuak direla. Alegia, beste batek esaten die nolakoak diran, zer diran, izena jartzen die eta izenaren definizioa ere beste batek egiten du, hain xuxen, boterea daukanak, ez? Hori emakumeekin hala gertatu da feminismoa iritsi den arte. Feminismoa hasi da bestela izendatzen eta bestela kategorizatzen errealitatea. Eta lehendik bazeuden emakumeek bere historian izan dituzte halako saioak, baina badakigu saio horiek bere jakintza eta bere ezagutza espazioa eta beren hitzak sortzeko saio horiek bakigu nola bukatu duten, beti aipatzen da, baina sorginak edo emaginak edo, bueno, kategoriak dena dela ez dira aldaezinak. Zuk aipatu dituzun evoluzio batzuk, ez? Aldatuz doaz. Historia aldatuz dijoan enean. Esango nuke interakzio badagola errealitate materialaren artean eta kategorizazioen eta hitzen erabileraren artean interakzio badago. Errealitateak eragiten dio hizkerari eta aldrebes. Euskaraz esaten da nola bizi ala kanta, nik asmatuko nuke nola bizi, nola pentsa ala mintza. Dena dela, gaur egun aldaketa hain begionez ikusten dugun hontan, esango nuke, zuk eman dezun adibide hori ona da, aldaketa guztiak ez direla onak. Ez daukate zertan izan obera. Aldaketa batzuk atopardistak dira, alegia zeozer aldatzen da, ezer aldatu ez dadin, eta beste aldaketa batzuk zuzenean okerrerako dira. Euskadiren erabileran ez naiz sartuko, baina, bueno, erakusten du euskaldunok ez daukagula ahalmenik edo botererik ez da gure hitzen gainean ere. Ze ez dira bakarrik, nola esango nukenik, moldatzen euskeraz, buru jabe batean edo autonomo batean, ez, erdera ze gertatzen den hitz horiekin, euskera ere hoien orpoti dihua, atzeti dihua askotan. Ordun, erderak aukera dauka eta boterea dauka gure hitzak ere trastornatzeko, itxura gabetzeko. Zure hitzen eta kontzeptuen eta terminoen jabe izateko, eduki behar dezu gutxieneko territorio libre bat. Sarrion handiak esaten zuen euskera dala gure territorio libre bakarra, ez dakit, baina kostata eta gero territorio hori gero eta txikiagoa da. Baina izan da noizbait. Feministek esaten duten bezala, euskaldunek noizbait izan dute gela bat norberarena. Gela hori gero eta estuagoa da. Esate baterako aipatu duzu euskaldun, niretzako funtsezkoa da euskaldun hitzari adiera klasikoan eustea.
Alegia, euskaldun berdin, euskeraz dakiena eta euskeraz mintzo dena. Esango diazu, hor trampa bat egin dezu, eta jende asko daki euskeraz, eta ez da euskeraz mintzatzen, egia da. Hor daukagu deskalabro bat. Baina oro hitz hori definitzeko, nire ustez, definizio horri eutxi behar diogu. Bestela, euskaldun hitza ere, oparituko diegu, beste hizkuntzen ikuspegiari. Eta ez bali madiogu eusten euskaldunok, euskaldun hitzaren definizioari uste dut ja dena oparitu dugula. Eta desastre handixa, marra izango litzateke, hortik aurrea, dena litzateke nire ustez, oso arriskutsua. Asmatuko ditugu behar diren euskotar asmatu zen garai batean, euskal herritar erabiltzen da gaur egun ere, beste esateko gure kideak, baina euskaraz mintzo ez direnak, asmatuko ditugu, baina uste ezagun pakean, nire ustez, euskaldun hitza. Ze bestera, ez daukagu ja, gela bandorberarena, ez daukagu hori ere. Ez daukagu territorio libre dik hainbeste eragiten bali madigu, gure muinari eragiten bali madio, kanpoko hizkuntzen dinamikak edo, nola baita esateko. Baina, egia da, gero, horren variazioak eta pentsalariek eta egiten dituzten noski beste definizioak zuk aipatu dituzu. Lehen ez, Lorea, Idurre, Jule Goikotxeak eta horrari dira ez, borborka, beste definizio batzuk. Ze horrek ere trans-euskalduna asmatu zenun, ez? Bai, nik ere trans-euskalduna proposatu nuen, baina ez zuen arrakasta handirik izan. Eta eskertzen dut aipatzea ez trans-euskalduna, ze azken batean zan nik performantzean egineko zirikatze bat. Hemen, importantea ez da, eta horrela joango gara poliki-poliki euskaldunaren errealitate horretara hurbiltzen, egina izan dut Euskadi da tipologia bat, Euskadi da nolabait kontzeptu bat, baina aipatu nahi izan dut pixka bat adierazteko Euskadi bezalako hitz bat ere definitzea, bai, gure esku dago, baina ez bakarrik gure esku. Fijatzen baldin bazara, EITB-en deian eta korreon erabiltzen da adierazteko lurralde geografiko administratibo bat, autonomia bat, eta berrian eta garan okerrez banago erabiltzen da nazioa pixka bat segmentatzeko. Garan ez dakit, ez dut hitz egingo garakoen izenean, baina berrian Euskadi agertzen balima da, horrek esan nahi du norbaitek aipatu dula Euskadi, eta beraz noski errespatatu egiten dugu, baina guretzako Euskal Herria besterik ez da. Baina autonomia bai berrian agertzen da Euskal Autonomia... Autonomia EAE edo bestela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Euskadi ez dugu erabiltzen. Hori da. Ez esan gura dut azkenian, bai kontzeptuak, bai tipologiek daukate euren dantza, ez da? Esan dut hori joko sozialean, badoaz aldatzen, badoaz eratzen, ezuk esan duzu espatarena, ez da, azkenian ingelesaten da, who wants power needs language. Orduan, botere behar duenak behar du hizkuntza, ez da, eta azkenian horretan ere nabaritzen da. Eta sarrera hori egina izan dut, azkenian Euskaldun tipologia eta horren inguruan ere tipologiak badatoz eta badoaz, ni goatzen dut garai batean zazi-euskaldun tipologia asko erabiltzen zala. Zazi-euskalduna, bai, eta gaur egun hori desagertu da, beste batzuk etortzen dira. Eta beste batzuek ez dute arrakastarik ezagutzen, naiz eta igual interesgarriak esan. Ez dute esango trans-euskalduna, baina zuk trans-euskalduna esan dezunean, gogora etorri zait Jose Manuel Odriozolak proposatzen duen erdal elibiduna, bai, segmentatzeko beak nolabait ikusten duen agerrarazteko errealitate bat. Orduan, tipologiak nahi beste egon daitezke, baina gero batzuk nolabait nagusitu egiten dira
bai erabiltzeko eta bai adierari dagokionez. Orduan, Euskaldunari badagozkio, eta ni berriro esango dut, eta zuk esan dezu, niri egia esateko ez zait asko interesatzen definitzea zer den Euskalduna alde batetik. Ni ez naiz zelako inor, nik badaukat intuizio bat, jasotzen dudalako handik eta hemendik, eta gero beste alde batetik ikusten dudalako, bueno, hori ere, ez horren beste, aldakorra izan litekela. Definizio nolabait klasiko da, euskeraz dakiena eta hitz egiteko gai dana, eta Kike Amunarrizek adibidez, Euskaren bidegurutzean jasotzen du, euskaraz ongi hitz egiteko gai dana, euskaraz ongi hitz egiteko gai dana, naiz eta ez hitz egin. Hori da definizio bat, eta Kikek ematen duen definizio bat. Loreak Agirrek eta Idurrezki Zabelek ziurrenik, bueno, badatoz definizio horrekin, baina Triku esnatu da liburuan beste bat pixkat haratago joan nahi dute, eta nolabait biltzen dute euskalduna, idei hori, irakurriko dut, esaten dute, lan honetan euskaldun diogunean norbere buruaren hautematearen alderdi linguistikoa euskeraz ardaztuta egiten duenaz, ari gara, eta bereziki bizimodu eta herritar eskubideen egikaritza euskaraz egiten, edo egiten saiatzen den hartaz. Alegia, pixka bat haratago, edo Jule Goikoetxeak, bueno, aipatu zuen zirikatzea handi bat, esan zuen, euskarak ez gintuela euskaldun egiten, baizik eta subalternitatea, eta aldi berean ere aipatu zuen, vaginak ere ez gintuela emakume egiten, baizik eta subalternitatea. Alegia, nik uste badaudela modu asko horri heltzeko, claro, gero, tipologiak importantea dira elkar ulertzeko. Bestela, ezingo ginateke bizi, horretarako segmentatzen dugu, horretarako sortzen ditugu kategoriak, baina kategoriak oso lotua beti botereari, eta nik hemen, eta emango izut hitza, bai planteatu nahi dut, euskalduna baldin bada, eta ziurrenik hori izango da, alegia hitz egiten euskeraz dakiena, naiz eta ez hitz egin, hori da espainolduna, hori da frantzezduna, hori da ingelezduna, eta hori da japonieraduna. Ni pixka bat, eta hori izan zen nire performanzeren abiapuntuetako bat, zatea, bai, egia da hori, baina gero praktika sozialetan, alegia, eguneroko bizitzan, euskalduna eta espainolduna ez dira berdinak, euskalduna eta frantzezduna ez dira berdinak, euskalduna eta euskaldunak sortu duen hori, bestetasun hori, beste hori, erdalduna ere ez dira berdinak, orduan, behar bada euskaldun tipologiari buelta bat eman behar diogu. Eta horretarako ikusi behar dugu nola sortzen den euskalduna. Eta horretarako, nik esaten nuen, teoria eta praktika feministak, eta oain agian joango gara horra, oso interesanteak izan direla guretzat, ze urteak eta hamarkadak daramatzak pentsamentu feministak hausnartzen generoari buruz, emakumeari buruz, eta ari naiz hemen modu binario batean hitz egiten, baina behar bada guk ez dugu horren beste hausnartu euskaldunari buruz, hizkuntzari buruz ari naiz, subjektu politiko giza. Nola eratzen dan, eta zenolako harremanak dituen beste subjektuekin, pixka bat hori. Bai, ari asko daude, eta nik definizioa sinpletze aldera jodet, eta zuk aipatu dituzun perspektiba hori guztiak, beharrezkoak dira, soziolinguistikan ere behar dituzte hainbat eta hainbat kategoria, beren
gizartearen dinamika linguistikoak aztertzeko, eta hori guztia, jakina, beharrezkoa da, eta oraindik buelta asko eman behar dizkiogu. Baina, ze seinale txarra. Ze seinale txarra pentsatu behar izatea euskalduna zer den. Ea noiz egiten diran, halako jardunaldi batzuk aztertzeko, definitzeko eta berkategorizatzeko erdalduna izatea zer den. Eske, klaro, erdalduna zer den oso garbi daukagu. Oso garbi daukagu. Eta nire ustez, nik desde luego ez daukat oparitzeko euskaldun, erdaldun kategorizatze klasikoa. Iruditzen zait, gure kategorizazio zaharrena dala modernoena. Aldi berean. Kasualidade bada, euskaldunok ez gara, ez hobiak, ez modernoagoak, beste inor baino. Kasualidade bada. Intuizio, bestetasunaren intuizio brutal bat, euskaldunena bakarrik ez dana, esan nahi dut. Barbaro hitza azken batean, grekoz hori izan, barbar, zetorren onomatopeia batetik, grekoz ondo hitz egiten ez zuena, bar egiten zuena, hori izan barbaroa, eta orduan hori izan, grekoz mintzatzen etzana, eta aldi berean arrotza, ez da, bestea. Euskeraz ere, antzera, azkenian, ez gara hain arraroak, zorionez. Asko arrotzen gara gure bakantasunaz eta gure hizkuntzaren arrarotasunaz, baina ez gara bat ere bakanak alde horretatik. Esaten nahi ginean, zer da euskaldun bat, nola definitu, zenbat definizio dauden gaur egun, zergatik definitu behar dugu eta ez dugu definitu behar erdaldun, arrazoian ere ustez nahiko garbi dago, eta feminismotik edango dut oain ere, hau ez dakit, nire ustez nik nola ulertzen dudan zehatzeko, ez da? Euskera delako gaur egun hizkuntza ez markatua, neutrala, universala, razionala, funtzionala eta praktikoa. Alegia munduan gizona dana. Alegia norbera. Eta hoixe da. Eta orduan euskaldunak, edo euskera, nahi duzun bezala, hemen besteok gara. Emakumeak besteak garen bezalaxe, edo estatu batuetan beltzak diran, besteak diran bezalaxe, naiz eta Obama edo Kamala Harris agintean egon. Inorri etzaio buruti pasara egiten, ukatzea, beltzen kontrako arrazakeria eta bar, Obamak presidente izan zalako. Etzaio okurritzen. Euskaldunekin beste hainbeste, eta emakumeekin beste hainbeste. Gauza bat dira, nola esango nuke nik, izartxo horiek, eta geho beste bada, gizartea eta gizarte egitura sozialak, ezta? Eta hemen Euskal Herrian gaur egun, hoixe, gizona, frantsesa eta gaztelania dira, eta euskera da emakumea, edo batzutan broma egiten dut, eta esaten dut, ez dela iristen emakumea izatera ere, ez da iristen, nik uste asterizkoa dela. Izarnoa edo. Alegia, ez da gu euskaldunok hemen besteo gara, baina ez da bestetasun erreziproko bat. Ez da gu hemen gaude eta daude haiek gugean norbera eta haiek dira besteak. Ez, hau ez da reziprokoa. Ezin dugu imaginatu, beltzak, imaginatu dezakete zuririk gabeko gizarte bat. Proletarioek imaginatu, badakitzarrunoa naizela, baina berdin zait, proletarioek imaginatu dezakete kapitalistari gabeko gizarte bat, baina emakumeak ezin dute imaginatu gizonik gabeko gizarte bat. Euskaldunok imaginatu dezakegu, ez dut esango erdaldunik gabeko gizarte bat, baizik eta euskaldunok erdaldun ere izango ez garen gizarte bat, ez dut uste. Ez dakit nahi izateko gauza bat den, ni oso pozibizi naiz
elebakarra ez izan da, esan beharrik ez dago aberastasun badala, baina, klaro, zuk aipatu dezun subalternitate horretan, bizi balima naiz nire euskaldun nire izateagatik, ba, orduan, klaro, hor sortzen da injustizia edo desoreka. Eta azpimarratu nahi dut, euskaldun, erdaldun kategorizazio hori, hainbeste aldatu nahi den hori, lehen esan dut zarrena eta modernoena dela, zergatik oso inklusiboa dalako. Nik ikas dezaket ingelesez, ikas dezaket frantsesez, baina nahi etzai bururatzen eta frantses bati ere etzaio bururatzen, pentsatzia ere ni horregatik frantsesa edo ingelesa naizenik. Euskaldunak ez dugu horrela jokatzen, eta ez dakize filosofiaren edo ez dakize horretarako ez dugu, Simone de Beauvoirren, ez Bitigen, ez Balderren laguntzarik behar. Guretzako euskeraz ikasten duen norbait, euskalduna bihurtzen da automatiko. Haikak urteak eta urteak damazki jendea euskalduntzen. Eta gainera, berdintzaigu sorterria zirkustantziak, bai, igual, zirkustantziak harrigarriak egingo zaizkigu. Goatzen naiz, hasieran halako personajea euskeraz eta ez dakiz zer, igual telebizioan, ez? Eta, baina euskeraz egiten du, ez? Euskalduna da, hoi. Orduan, alderretatik betiko zea hori, iruditzen zait, asko kostatuko zaigula 21. mendeko euskaldun hoi, definizio eta kategorizazio hori hobetzen, inklusiboagoa asmatzen. Uste zaila dugula benetan. Eta gero, klaro, horrek esan nahi du, euskaldun izateko, era guztiak posible direla. Esan nahi dut, euskalduna ez dela identifikatzen, ez eman dezagun garai batean gertatzen zen bezala, kristautasunarekin, edo nik zer dakit nahi dez, edo aukera politiko batekin, edo ez, euskalduna izatea da, euskeraz jakitea, badakit hori simple egila gerta daitekela, porque zuk aipatu dezu ez da, zera, Kike Amonarrizek ongi dakiena, klaro, ongi definitu behar da, zer den, ongi jakitea. Nik ezautzen ditut batzuk, igual ongi hitz egiten ez dutenak, baina beti hitz egiten dutenak, ni baino gehiago, euskeraz, hitz bat erderaz esaten ez dutenak. Zein da, inor, oiei euskal dun izatea ukatzeko. Biztan da, hemen gaudenok seguruna inork ez ziren esango lako personei, ez dinenik euskaldunak, ez? Ongi, esan nahi dut, gero definizioan detailetara iristen zarenean, zailtasunak sortuko dira nahi bali nahizu. Baina oroar, nik uste, definizio klasikoa, sekulako potentzialidade modernoa, feminista, inklusiboa da eskala. Bai, ni ados nago, eta gainera nik uste bestetasunaren dimentsio hori eta definizio hori ez da bat ere esentzialista. Bai, oso ados nago zurekin, eta azkenian, eta imaginatzen dut, Kike hori esatera etortzen da, euskalduna da, euskaraz dakiena. Beti ere, hizkuntzari bagagozkio, ze gero beste batzuek nazioaren sujetuari buruz ari bagara, esaten dute, euskalduna ez dela zertan euskalduna izan. Bakit horrela esan da, arraroa dela, baina hori da gure miseria eta gure arazoa, ez naiz horretan sartu naiz, ez da gure gaia, baina oso bitxia da, nik esan dezaket, eta askok, eta euskaldun asko, alegia, euskalistun askok erosten dute hau, esatea, adibidez, euskaldun hori erdalduna da. Hori, nazioaren sujetuari bagagozkio, hori esan daiteke, beste gauza bada, ados gauden ala ez. Nik esan nahi nuen eta ni ados nago, hori abiapuntu, funtsezko abiapuntua da, euskalduna da, euskaraz dakina. Claro, nik orduan planteatzen dut, egia da,
hori da euskalduna. Hori era da espainolduna, frantzezduna, japoniera duna, alemaniera duna, alemanieraz dakiena, Orduan, baina, eta horregatik lehen egin dut sarrera hori, tipologiei buruz, batean hor ematen du kategoria horiek badutela nolabait neutraltasun bat edo berdin ikus daitezkela, eta gero, gu horretaz aritzen ari gara, subjektua, hizkuntzari bagozkio, hori praktika sozialetan, eguneroko praktika sozialetan eratzen da, eta ez da berdin sortzen euskalduna eta espainolduna. Egia da, euskaldun guztiak ez dira berdin eraikitzen, edo apodakak esaten du izan arazten, ikaragarri gustatzen zait, ez da? Ez dira berdin sortzen eraikitzen, euskaldun guztiak, baina espainol guztiak ere ez, baina pixka bat soziologiaren segmentaziora eta multzokatzeari nolabait estekatuta, esango dugu espainoldunak, euskaldunak, frantzesdunak eta erdaldunak ez direla bere sortzenik. Adibidez, performantzea egin nuen pixka bat, horretaz gogoeta egiteko, eta nik esaten nuen, euskaldunaren esperientzia diskontinua bat da. Horrezegatik esaten nuen transitoak, eta horrezegatik esaten nuen ez da euskaldunik, gu transeuskaldunak gara. Transitatzera behartuta gaude. Dana ulertuta zirikatze baten moduan, baina hori egia da. Euskaldunaren esperientzia, bizi praktiketan, esperientzia diskontinua bat da. Ni bajatu alnaiz okindegira, eta euskera zeingo idate. Baina, urrengoa joango naiz beste toki batera, eta bakarrik egin izango dut, kakotzartean, gazteleraz. Hori badakigu. Hori ez da gertatzen hegoaldean espainoldunekin, eta hori ez da gertatzen ipar Euskal Herrian frantzesdunekin. Hori badakigu. Orain nik esaten nuen, zebitzi, euskaldunak sortu du erdalduna, alegia, erdalduna da euskaldunak sortutako engendro bat, baina erdalduna gai da 24 orduz erdi era horretan erdaraz aritzeko. Euskalduna ez da gai. Alegia, zulen aipatu duzu hori bestetasunaren ideia hori, zelan guk sortzen dugun erdalduna, eta hori ez da bat ere ikuspuntu esentzialista bat, ikaragarri gustatzen zait, euskaldunek sortutako bestetasun hori, baina gero realitatea da, eta zuk esan duzu, oaintze, gu geu gara besteak. Eta orduan, klaro, ni performantzean subjektu teoriko bat sortu nuen. Alegia, egun batez, 24 orduz, astebetez, hilabetez, urtebetez, euskeraz bizitzeko gai dan pertsona. Oso bitxi izan zen, pertsona batzuek batek adibidez, ez dakite, politikari batek esan zuen, oso jarrera erradikala zela, egin aurretik, lagun batzuek esan zuten erokeria hutsa zela. Horan, karo, pixka bat komeriara eraman da eta desdramatizatzen, euskaldunaren esperientzia erokeria da, erradikala da, eta neurri batean ala da ez da. Orduan, horrek ja jartzen gaitu nolabait izpilo horrean. Izatea eta aritzea. Oain komentatuko dut, ekarri dut lehen ahaztu zait, atzo gabian ikusten ari nintzen ETB-ko albiztegia. Eta 30-40 segundu eman zizkioten Clementeri, Atletikeko eta Realeko entrenatzaile oiari, pixka bat analizatzeko Atletiken eta Realaren egoera. Eta lako batean esan zuen. ¿Tenemos que jugar como la Real? No. ¿Por qué? Porque somos vizcaínos. ¿Por qué hemos nacido de otra manera? Gelditu nintzen flipatuta eta gero, neure buruari galdetzen edo, ETB-en ez dute editatzen. Baina esan nahi dut,
izatea eta aritzea. Hiztunok eta pertsonok aritzean, eguneroko praktika ez gara, egiten gara. Hori da pixka bat hemen ekarriko dugun ideia, ezta? Eta hori dator feminismotik, nik performantzean oso laburria izango dut, 2008an Pripublikarrak arte eta feminismoa uztartzen zituen elkarteekin, haiekin egin nuen proiektu handi bat, oso handia, mundu mailakoa, 1000 lagunek baino gehiago parte hartu zuten, rolling rollak izenekoak, generoarekin jolasten, justo urte lehenago Judy Butlerrek atea zuen Undoing Gender. Eta orduan, claro, Butlerrek esaten du, genero performantzia da, baina performantzia baino gehiago performatiboa da, alegia da performantzia, azken batean da jardute bat, baina jardute hori ez da modu isolatu batean. Arau sozialen araberako errepikatze bat da, eta sari eta zigor batzuen edo batzuek baldintzatzen dute. Ez da, pixka bat oso modu oso grosoan zen da. Orduan, nik ere esaten nuen, azken batean, euskararen praktika eta euskalduna horretan sortzen da. Alegia, eta zerbait performatiboa. Gu egunero aritzen gara, euskaldun modua performatzen dugu, baina aritze hori performatiboa da, reiteratiboa da, errepikatu itzen da. Beti ere, arau sozial batzuen baitan. Eta jasoko ditugu, zigor batzuk, sari batzuk, eta hori pixka bat ikusarazi nahi nuen performantzean. Orduan, dekite... Ez naiz harritzen, norbaitek esan izana, egin zenun performantzea erradikala zala, eta nik ere hala uste dut, baina niretzako lore bada. Erradikala izatea, alegia, errora edo sustraira jozenulako. Zer gertatzen da gauza erradikal eroekin? Egileak txikiak balima da ere, agerian uzten dituztela. Eta nire ustez, zure performantzearekin oso garbi geratu zen, azkenian, feminismoak aspalditik esaten duen gauza bat. Alegia personala politikoa dela, eta hizkuntza kontuak ere personalak eta politikoak direla. Eta, euskaraz hainbat urtetan haitu dugu, euskara etzala politizatu behar, ezta? Eta saiatu behar, despolitizatzen. Eta, karo, horrekin zezan izan, euskara eta kontu linguistikoak ez direla politikaren parte? Ez, esan nahi zuten, euskara identifikatuta dago aukera politiko jakin batekin. Eta hori bekatua balima zan, klaro, zer gertatzen da bekatuekin, bekatuak bi modutara egiten direla. Egitez eta omisioz. Eta orduan, klaro, bekatu hori egitez egiten zutenak, omen ziren euskara eta euskaltzaletasuna defenditzen zutenak, baina beste batzuk bekatu hori bera egiten zuten omisioz. Hau da, euskarari eta euskalduntasunari bizkarra emanez, bizkarra bakarrik ez, eta jasarriz ere, bai. Orduan, hori zan euskara politikakeriaren esparrura eramatea, eta nik uste dut euskara politikaren esparrura eraman behar dugula, eta zuk hori egin zenun, zure ekintza artistiko politikoarekin politikara eraman, ez politikakeriara. Nire ustez gaur egun, nabarmena da, euskaraz, batez ere jandaurrean eta esparru sozialean euskaraz erabiltzea ekintza politiko badala, eta autopolitiko bada. Argi eta garbi. Eta nahiko nabarmena da hori, eta alaxe sentiarazten digute euskaldunai, zirkustantzia askotan. Are gehiago batzutan nabarmenkeriatzat ere jotzen da euskaraz aritzea, ez? Eta ez da,
oso urruti joan behar, ez dakit ikastolako gurasoen bilera batean, ez? Denok erderaz balien makigu zergatik tematu behar dezu euskeraz egiten, ez? Nabarmenkeriatzat, ez da? Ez da igertzen, hori ez, erderaz aritzea ere autu politiko badala eta ekintza politiko badala. Lenguan gaude, ez da? Nola erdera dan hizkuntza neutroa, universala, razionala, hori guztia, naturalizatuta dagoena, orduan horrela egitea ematen du ez dela ekintza politiko bat, eta jakina bada. Claro, gero, beste autu politikoek badituzte bi alderdi, nire ustez, bata norberarena eta bestea kolektiboa. Hemen norberak aukeratzen du, euskeraz aritu nahi duen, noiz aritu nahi duen, eta bar, edo erderaz aritu nahi duen. Autu personala da, baina autu kolektibo bat ere bada, ze batzuk ez dira libre autu politiko hori egiteko. Hemen jende askok erabaki du erderaz biziko dala, eta autu aktibo, proaktibo bada. Politikoa ere bai, noski. Baina beste batzuk ez daukate aukeratzeko libertaderik edo baliabiderik. Esate baterako bizimodu guztiz prekarioa duenak eta astean, zezango izunik, 5 ordu estazkanak libre, ezingo da jun euskaltegira. Bizimodu oso prekarioa bali makazu, seguruna ez da zure autua. Igual zuk nahi dezu, iristen bali mazaizu, zeukiko dituzu beste preokupazio batzuk eta beste kezka batzuk, baina hala ere, ez dezu izango aukera materialik, edo dirurik ez bali maduzu. Orduan, hemen azkenean beti da autu bat norberarena askotan, eta norberak aukeratzeko modurik ez dunean, orduan horrek esan nahi du, autu politikoa beste batek egin duela, haren ordez, zergatik ez du lako jarri, baliabiderik euskaraz doainik ikasteko, modu errezaean edo erosoan erosteko, edo persona hori hain dago prekarizatua, ez daukala aisialdia ordu batzuk astean horretan pasatzeko. Kapitalismo ere kontra dago, esan nahi dut, zuk oso kezka handia balima dituzu, ez dakit bilar ogian ondik aterako duzun, eta ez balima kasu denborarik, naiz eta, potentzialki gogua izan, edo ez dakit simpatia izan, eta pentsatu, ikasiko nukenik euskera, eta gustatuko litzateke, igual ez daukazu baliabide materialik. Orduan, autu politiko hori beste norbaitek egin du zure partez. Baina beti gaur egun Euskal Herria beti da. Zer hizkuntzatan aritzen garen, beti da autopolitiko bat. Jabetzen ez garenean ere, eta jabetzen ez direnentzat ere. Eta gero, aipatu duzu, eta egia da, hori, hizkuntzaren alderdi performatiboa, eta hori guztia, eta hori feminismoak erakutsi digu, eta ez dakit lagun batek, Maialen Berasategiri esker, izan nun Koldo Mitxelenaren aipu baten berri. Koldo Mitxelena, ezaguna da, ez daukandik ezer esateko, denok ezautuko dezute, gutxi asko, eta nidaki dela feminismotik ez zuen edango, beste gauza askotatik bai, baina feminismotik ez dut uste, eta arek bazuen esaldi bat niretzako harrigarria, eta honela dio, asturaz gara euskaldun, ez sorkuraz. Astura da, ohitura, ekialdeko hizkeretan, alegia, ohituraz edo praktikaz edo bizimoduz edo jardunez, nolabait esateko, ohituraz gara euskaldun, ez sorkuraz. Ez da euskaldun jaiotzen, alegia. Ez da Clemente ere, biztan denez, uste dut ez dakila euskeraz. Eta nik sentitzen dut, baina sekulaz dut esango Clemente euskalduna dela. Hemengoa da, Euskal Herritarra da, noski, Euskal Herrikoa, abertzalean nahi desuna ez dakit
baina euskalduna sentitzen dut, ez da. Eta orduan, eta bizkaitarra ere, sortzez bizkaitarra, bueno, uste sortzez gizaki biluzi bazala. Eta gero, egin inda, bizkaitarra eta nahi duna. Baina sortzez, animaliatxo biluzi batzuk ez geak, nire ustez. Clementen aipatu dut, hain zuzen ere, atzoko kontu bat izan zen, eta aldarrikatzen ari zen izate bat, eta harrigarria da, baina, bueno, hori... Baina sortzez, barkatu, sortzez sortzez ez baikara ezerre. Initea dena, bueno, azkenean, gure esperientzia personalak, gure esperientzia kolektiboak, eta gero norberak hori guztia, nola egozten duen, hori izango gara. Baina sortzez, ez horrez. Baina, bueno, oso barneratuta dago. Clemente da adibide bat, Clemente da zentxorretan personaia netzako kasposo bat, ez da? Eta espero dezagun, ez Clemente bera, ez da? Baina, bueno, espezie hori desagertu beharko da, edo ez, takitz. Baina, holan pentsatzen duen jendea, ezateko, izateari horren besteko garrantzia ematen dionan, gora gutarrak, izan zirelako gara eta garelako izango dira, esan beharrean, aritu zirelako nahi badezu aritzen gara edo gara, eta aritzen garelako, izango dira ez dakit. Bueno, laburbilduko dut, zuk errana, ze horrek ere eroaten gaitu, pixka bat, sortze eraikitze horretara, eta laburbilduko dut zure hitzekin, apuntatuta nituen hitz batzuk. Zuk argiako elkarrizketa batean esan zenuen. Euskara ikasteko aukera izan eta ez ikastea autu politiko bat da. Erdal kulturaren aldekoa, baina ikasteko aukerarik izan ez baduzu, autu politikoa ez duzu zuk egin. Zuri horretarako bidea eman ez dizunak egin du zure partez. Eta orduan, bideak jarri behar dira zure eskubideak eta nireak ez dezaten batak bestea zapaldu. Alegia, nik eskubidea daukat euskaraz hitz egiteko, zuk ezin duzu. Egingo dugu zeozer borondate ona baldin badago, zeozer egin daiteke. Hemen badaude 3 elementu edo gehiago. Alde batetik, zeure jarrera, ez dakit, euskaldunaren jarrera, kasu horretan erdaldunarekiko. Baina badaude bi ideia azaldu dituzunak. Alde batetik autua eta beste alde batetik gatazka. Gatazka soziala, berez, gatazka aipatzen dugunean konotazio txarra dauka. Ematen du gatazka beti saiestu beharrekoa, baina gatazka alde batetik saiestezina da beste bat dagoenea, berez bestea, bestetasuna gatazka da. Orduan, gatazka badago, bi hizkuntza eremu berean, berdin dit, geografiko gatazka. Hizkuntzei buruzari garelako. Orduan, gatazka berez ez da txarra. Eta gu gatazkan eraikitzen gara, gatazka sortzen gara, gatazka horretan euskaldun gisa, ziurrenik ez toki guztietan eta egoera guztietan, unean unet, tokian toki, baina gu menderakuntzan sortzen gara. Gure posizioa, behintzat hizkuntzari bagozkio, gu menderatuak gara. Oso, menderatuak edo esain menderatuak, baina bueno, behintzat menderakuntzan. Feminismoak ere erakutsi digu oso ondo, zapalketa zare batean bizi gehala. Zapaltzailea gara batzutan, eta beste batzutan zapalduak. Eta badau beste gauza bat, eta da autuarena. Autua sortzen da gatazka dagoen neurrian, eta gatazka dagoen eremuetan. Adibide oso simple bat. Zamorako herri batean bizi baldin banaiz, ziurrenik oso herri txiki baten, non 40 pertsona bizi diren, ziurrenik hor mendetan entzundan hizkuntza bakarra izan da espainola. Orduan, hor ez dago gatazkarik gertaliteke, oain demagun zaretik, internetetik sartzea ingelesa eta gatazka txikiak sortzea, baina ziurrenik ez da, eta badago hizkuntza hegemoniko bat, eta berehala nolabait nagusituko da, arazorik balego, eta jakina. Hori da muturreko adibide bat, horre ez dago gatazkarik. Gu bai, hemen
berdin dit Bilbon, Zegaman, hemen Usurbilen bertan, hemen badaude gatazkak, eta guk egunero lidiatu behar dugu gatazka horrekin. Alegia, lidiatzea da autoak egitea. Auto horiek izan daitezke, autua berez kontzientea da. Berez, nik autu bat egiten baldin badu, suposatzen da, kontzientea dela. Zuk aipatu duzu, norberaren autua eta gero autu kolektibo bat. Nere autuak, hiztun gisa, esan dugu horregatik, euskararena ere praktika performatibo badala, kontestu batean dago. Nere autoa izan daiteke euskeraz bizitzea, eta euskeraz bakarrik bizitzea. Eta horretarako oso kontziente izan behar dut, eta oso ekina. Eta joango naiz okindegira, non erdaldunak diren, demagun, eta euskeraz egingo dut. Eta bigarren egunean ere, eta hirugarrenean, baina laugarren egunean, agian nire autoa beste bat izango da. Alegia, guk gure jardunean, eguneroko jardunean, etengabean autoak egiten ari gara. Batzuk nolabait ja automatizatuta, modu kakotza artean, inkontziente batean, eta beste batzuk kontzienteak. Eta autokontziente horiek egite ditugunean, hor azartzen zaigu, hor ikusten dugu guk, bizualizatzen dugu guk gatazka. Eta horrek estresa sortzen digu, bueno, orduan, behaz, euskalduna eta espainolduna, segu euskalduna gara eta espainoldunak ere bagara. Eta ikusi behar da, zenbat dugun egun batean batetik, zenbat dugun bestetik, gero egongo litzateke ja alde identitarioa, identitatea bat da, baina bueno, bere dimentsioak ditu eta hizkuntzaena da bat. Bai? Nola osatzen gaituen espainolak, espainolez bizitzeak, nola osatzen gaituen euskeraz bizitzeak. Baina hizkuntza praktika gisa egiten dugu espainolez, euskeraz, eta ezberdina da. Ezberdina da. Batian gatazkan sortuko gara, eta bestean ez horren beste, naiz eta hemen bi hizkuntza egon, bai, gazteleraz txikiagoa izango da, gatazkatzua bai, baina txikiagoa edo bestera batekoa. Ez dakite... Bai, gatazka, nola esango nukenik, gatazkak oso konnotazio txarrak eta gordinak eta gogorra ditu, Euskal Herrian ere gehiago, baina hori kontuan hartuta ez garela olako gatazkezari, baizik eta nola esango nukenik, interes edo bizimoduen edo arteko desadostasun edo diferentzia normales edo ari balima gara, gatazkak ez dauka zertan txarra izan. Gatazka da motorea aurrera egiteko, bestela egongo ginateke, ez dakit beti urgeldoetan, nolabait esateko, ez genuke aurrera egingo, ez atzera, izango litzateke, ez gauza dinamismori gabeko bat, ezta. Jule Goikoetxeari haitu diot behin baino gehiagotan, gatazkaren alde, gain xuxen, gatazka dela, aurrera politikoki aurrera eginarazten diguna, ezta. Orduan, nik alde horretatik, bueno, uste dut ez diogula beldurrik izan bian gatazkari, klaro. Zer gertatzen da, euskaldunontzat oso nekagarria dela. Egun bakoitza bihur daitekela, hori, gudu txiki bat, segun nun bizizaren. Ze, klaro, arnazgune batean bizi balima zara, igual ez da eskazu hainbeste gatazka txiki egunean. Baina, klaro, por cierto, gure desastre honen beste adibide bat edo adierazgarri bat da, ez daukagula arnazguneak izendatu ditugu, baina gainerakoa zer da? Itogunea izango da, ez da? Bueno, gatazka egongo dira, baina nik lehen esaten nun, euskara politikakeriatik ateratzen balima dugu eta diskusioa eta eztabaida eta
eramaten bali badugu politika zintzoaren esparrura, eta uste dut euskaldun hori komeni zaigula, denoi komeni zaigula zintzo jokatzean beti, iruditzen zait, herri honek behar dula itun moduko bat edo ez dakit nola esan. Eta hauxe izango litzateke justiziazkoa da Euskal Herrian edozein zirkustantziatan, edozein jardunatan euskeraz jardun alizatea eta jardutea, alizatea bakarrik ez, jardutea, bai ala ez. Bai, balima da erantzuna, moldatuko gea, konponduko gea, esan nahi dut. Ejemplo bat jarriko dut, mugimendu feminista. Mugimendu feministan jakina dan bezala, Euskal Herriko mugimendu feminista, linguistikoki Euskal Herriaren ispilu da. Esan nahi dut, badago euskaldun jendea, badago erdaldun jendearen artean euskal gauzak simpatiaz ikusten dituztenak, eta beste batzuk oso kontuan hartzen ez dituztenak. Baina onartzen balima da, Euskal Herrian, euskeraz aritzea zilegi dela edozen zirkustantziatan eta edozen esparrutan, orduan, gauza horiek konpondu egiten dira, naiz eta eman dezagun bilera batean juntatu behar dugun erdaldunak eta euskaldunak. Hori mugimendu feministan urteetan eginda xurxulariekin eta hola konpondu. Lana da, ahalegin bat eskatzen du, borondate eskatzen du, euskaldunen aldetik, lan hartzen dezulako, lasai, nik euskaldun bat hitzeiten nahi danean, nik ingo izu xuxurla belarri izokora, eta behar du borondate hona, eta onartu hori justiziazkoa dela, euskeraz ez dakienaren aldetik ere. Bale, nahi esplikatu, eta nik parte hartuko dut normal. Nik uste dut, hori onartuko bagenu, eta honetara ezkero Euskal Herrian gertatu diren gauza guztiekin, uste badaudela moduak gatazka hori bihurtzeko, aberasgarri esango nuke, eta besteak beste erdaldunek pixka bat urrutitik balimada ere jakin dezaten euskaldunak existitzen garela ez ezik, euskal kultura ere badela. Ez dugu hitz egin, pena da, gutxi eta denbora pasatzen nahi da, kulturaz. Ez dugu hitz egin kulturaz, porque, claro, euskera hizkuntza guztia bezala, kultura dakarte atoan, esan nahi dut. Euskera, euskal kultura da, eta euskal kultura euskera da. Eta erdaldun jendea, Euskal Herrikoa, askotan, ez da jabetu ere egiten ze kultura, oparo eta aberatsa sortzen den euskararen inguruan. Orduan, gatazka, baina gatazka bat dagoen bakoitzan nola egingo dugu aurrera egiteko. Klaro, hortarako borondate hona behar duzu. Eta zintzotasuna, eta politika, eta ez politikakeria. Nik esperantza badaukat hori ez dakit, etorriko dela noizbait. Seguruna politikakeria apartatu beharko dugu, eta igual alderdi politikoen aldetik baino gehiago igual herritarren aldetik etorri behar du. Baina diskursoan ere uste dut badagoela hitz bat zarrunoa ni bezala, eta hori, berriro erabiltzen hasi behar dugula, eta dela justiziazkoa da Euskal Herrian. Euskeraz aritzea edozein zirkustantziatan, batez ere jakin da, euskaldunok edo hemen, edo inunez, ez daukagu inora juturik. Edo hemen, edo inunez. Denbora aurrera doa. Uste dute poliki-poliki amaitzen joan behar degula, esango digute, baina, nik besterik ez bada amaitzeko, ez neuk amaitzeko, baina pare bat gauza alde batetik esan duzu, eta pena da kulturaz ez gara aritu, ez da astirik izan gauza guztietarako, baina, Ikigamu Narrik esaten du, kulturak bizkartzen duela euskara, eta oso ustete oso saldi polita. Aipatu zu hain justizia soziala. Ni euskara etorri naiz, ni erdalduna nintzen,
eta 22-23 urtekin hasi nintzen euskara ikasten. Alia, niretzako euskara etortzea izan da unibertso gatazkatzu batera etortzea, edo gatazka handiago batea etortzea, eta aldi berean ere desboteretze ariketa bat izan da. Orduan, feminismoak, eta justizia soziala aipatu duzu, eta hori da, bideo horretan, eta joateko, eta feminismoak erakutsi digu, ez bakarrik, Euskararen munduan ere jende askok jarri ditu, lehengo gunean oso ondo azaldu zuten Idurrek eta Loreak, zer eman dion euskalgintzak feminismoarik eta feminismoak euskalgintzari. Nik bat aipatuko nuke, edo geratuko nintzateke amaitzeko batekin, eta da alde diskursiboa. Guka euskaltzaleok, eta jakina ari gara, baina nik uste dut aurrera pausu bat eman behar dugu alde diskurtsiboan. Eta horretarako interesantea da iruditzen zait euskaraldia. Ze euskaraldia sartuko zaigu modu nahiko inkonstiente batean, jolas baten bidez, baina nik performantzean, eta hori da artekintza oro, dauka 3 alderdi. Alde batetik, aldez aurretiko gogoeta bat, zeri buruz hausnartu nahi dudan. Bigarrenik, praktika bat, performance bat, eta hirugarrenik, ondorio batzuk. Euskaraldiaren egitura hoixe da, gutxi asko, guztiok ez dugu berdin bizitzen, baina da, alde batetik, aldez aurretiko gogoetatze bat, prestatze bat, ondoren dator, jolas bat, praktika bat, non, jartzen dugun izpilo horrean geure burua, eta pixka bat geure hizkuntza ohiturak aldatzitun, eta gero badago ondorioztatze bat. Eta hirurek, printzipioz, hori da helburua, ekarri behar digute sendotze bat. Ideien mailako sendotze bat, ideologikoki sendotze bat. Eta nik uste oso importantea da, hori hiztun komunitate honetarako, euskaldunok eta euskaltzaleok ideologikoki sendoagoak izan behar gara, uste dut badago tentzio hori ere, ez da, erradikaltasun, otzantasuna, ez da, askotan entzuten dugu, seduzitu behar dugu, eta bar, ez da, baina nik uste feminismotik momentu honetan, besteak beste, hori ekarri behar dugu. Ekarri behar dugu, sendotze diskursibori, ideologikori. Ez da izan behar bat eta bakarra, feminismoan ere, 11 eztabaida eta 11 zauri sortzen dira. Baina, feminismoa nik esaten baldin badut, euskalgintza, pentsamentu eta praktika politikoa da, geratuko gara, baina hori izan behar da. Feminismoa bai, definituko du horrela, dira pentsamentu eta praktika politikoak. Eta behar bada horrela pentsatu beharko genuke, eta hain zuzen ere, pentsatu da, 10 aldietan, bestela ez ginen hemen egongo, baina nik uste dut gaude momentu batean, non, eta ez nabil euskalgintza artikulatuaz, baizik eta euskalgintza edo euskaltzaletasun zerbait orokor baten giza, non oso importantea da alde diskurtsiboa. Naiz eta ados ez egon, jakina. Hoixe beharko genuke. Eta, uste dut amaitzen jun behar degula, eta igual esango du arestik esaten zunez, da? Zega batez ere, hau, nahiko arraro izan da, komplikatua, ez da aitzakiak bilatzen gaitik, eta arestik esaten zuen, gaizki erranak barkatu, eta ongi erranak gogoan hartu edo aintzat hartu. Eta, hoixe da, mil esker, eta orain hasiko gara galderekin.